Jakintza arlo ezberdinak ikertu ditu zientzia gazteenei hurbiltzeko helburuz. Biologoa da eta Nafarroako Unibertsitate Publikoan irakasle dihardu. Laborategira sartzen delarik munduaren bitxikeriatan jartzen du begirada. Aisialdian espeleologia espediziotan parte hartu du. Izan ere Nafarroako lurpeko ondarearen ezagutza zabaldu nahi du. Gainera, doktorego tesian, kobazuloetan bizi diren saguzarrak ikertu ditu. Gaur Maria Napal biologoarekin solastatuko gara. Kaixo, Maria, zer moduz? Kaixo, egunan. Maria, biologoa, espeleologoa, ikertzailea eta irakaslea zara. Zientzietako emakumea zara zalantzarik gabe? Bai, ez zitzaioi zaigu gustatzen horrela zientzietako eta letretako jendea ezberdintzea mundua, ez? Baina ziurazki horrelako zer badago, bai. Jaio nintzenetik zientzietakoa izan naiz eta gustatu zait ulertzea nolakoa den mundua eta zergatik gertatzen diren gauzak eta nola saltzen diren gauzak, bai. Dena den zientzia esparru ezberdinak dira. Nola egiten duzu horietan guztietan ikertzeko? Biologo eta ekologo bezala hasi nintzen, ikasi nuen, baina orain gehiago garatzen dudan da nire ikertzaile eta irakasle faceta. Eta espeleologa denbora librean. Noski esparru guztiak kutsatzen direla elkar, baina nire lanbidea da irakaslea izatea eta espeleologa denbora librean. Zu bezalako biologo batek zer irakasten die lehen eta bigarren hezkuntzako graduko ikasleei? Antzekoak ematen badute ere, oso ziklo ezberdinak dira. Irakatsi behar zaie, zirazki zientziaren ikuspegi globala, ulertzea nola begiratzen den mundua zientifiko baten begietatik. Ze normalean gizarte zientzietatik edo humanitateetatik etortzen dira eta oso zientzia gutxi dakite. Bigarren hezkuntzakoei, justo kontrakoa. Zientzia ikasi dute, graduan eta menperatzen dute, baina irakatsi behar zaie nola helarazi umei edo nola gizartaratu edo nola aldatu hizkuntzaz. Eta hori igual biologo batek, ez dakizu punturaino, irakasle edo hezkuntzan eritu den norbaitek irakatsi aldie. Azken urteotan zientzia gazteenei hurbiltzeko lan egin duzu, nola handitu daiteke zientziarekiko interesa? Ez da galdera arraza, ze, munduan eta gaur egungo gizartean badaude oso tentagarriak eta oso erakargarriak izan daitezke gauzak, ez? Eta zientziak azkenean behar du nolabaiteko konstantzia edo esfortzua, orduan hain erraza da pantailekin eta distraitzea, ez? No erraza. Teknologia edo programazioa, robotika oso erakargarriak izan daitezke, baina atzean dagoen zientzia sakona gero eta gutxiagok miresten edo ikasi nahi dute, esango nuke. Hala ere, esango nuke aurreiritzi asko ditugula gazteen inguruan, eta bintzen ditugula ez aiela gustatzen esforzatzea eta dakitzer, baina gero benetan bere atentzioa bereganatzen lortzen duzunean, konturatzen zara, benetan lortzen duzunean engantatzen, zergatik, interesa ez dela galdu. Egungo gazteak duela bi belaunaldikoak bezalakoak direla. Zer da STEAM metodologia? Da zientziak eta teknologia irakasteko hurbilpen bat, Estatu Batuetan sortutakoa, eta saiatzen duena integratzen zientzia, teknologia, ingeniaritza, matematika, eta batzuek prozesatzen dute artea ere sartu behar dela, ekuazioan. Integratzen, disiplina hori guztiak integratzean, lortu nahi dena da mundu realean benetan gertatzen diren gauzei
antza gehiago ukitzea eskolan lantzen dena. Esan nahi dut, mundu errealean gauzak ezin dira bakarrik azaldu faktore batengatik. Kontuan izan behar duzu arlo ezberdinak edo jakintza esparru ezberdinak. Eta hori egin nahi da eskolan. Ezagutza esanguratsuago edo erakargarriago egiteko. Eta hobeto prestatzeko gero mundu errealean aritzeko. Visualtec 4.0 proiektuak helburu berdinak edo berdintsuak ditu, zer da? Visualtec proiektua da, Nafar gobernuak babestutako proiektu bat, non nire taldeak, imua taldeak eta haineko ingeniero batzuk, langile batzuk, parte hartu genuen, eta esan dezakegu estean hurbilpen edo estilokoa dela. Zergatik, aprobetxatu genuelako artea, argiaren inguruan helarazi nahi genituen informazioak edo ezagutzak erakargarriagoak egiteko. Eta ez hori bakar, soportea artea izan zen. Orduan da, zirkulo bat, hasi genuen artetatik, zientzia saltzeko, eta arte horietaz baliatu genuen, kontatu nahi genuen zientzia erakargarriago egiteko. Zu, Maria, emakumea zara eta hainbat proiektutan eta ikerketatan parte hartu duzu. Bidea zaila izan da, nolakoa da emakumeen egoera? Nik uste dut hobetzen ari dela. Aurrera pausu txikiak badiere, baina ematen ari dira. Kontua da, igual ez dira nahiko genuken bezain azkarrak edo igual erabiltzen ditugun adierazleak ez dira justo adierazkorrenak. Baina nik uste dut, igual, ez nahiko genuken ritmoan, baina aurrera pausak ematen ere dira. Esate baterako, nire ikerketa taldean doktoragoa egin nuenean, nintzen kasi emakume bakarra eta nire ondoren asko etorri dira. Eta gero eta arruntago da, espeleologian eta zaguzarrekin lan egiten eta emakumeak ikustea. Egia da, sistemak ez duela laguntzen, zen egoera batzuetan sentitzen zara lekuzkanpo edo hori ez dela zure mundua, beti mutilok inguratuak sentitzen zara hori pixkat lekuzkanpo. Aldaketak ikusiko dira, lortzen dugunean, neskak txikiak direnetik normal bezala sentitzea, nahi dutenean aritzea. Eta ez pentsatzea txarrak direla matematiketan edo programazioan, gai sentitzen direnean, aldaketa sortatuko da, baina ez da azkarra izango. Doktorego tesia aipatu duzu, saguzarrak ikertu zenituen, zergatik animalia hauek? Bueno, beti gustatu izan zaitalako gauza ezberdinak egitea, mundu guztiak egiten zuena. 15-14 urtekin olako zerbait aurkitu nuen espeleologia eta harrapatu ninduen. Eta tokatu zitzaidenean aukeratzea, oso argi nuen, egin nahi nuela zeozer kobazuluekin lotuta. Berdin zitzaidan kolenboloak edo mikroinvertebrados edo berdin zitzaidan, baina sortatu zen aukera zaguzarrekin lan egiteko eta ongi, iruditu zitzaidan. Bitxiak dira? Bai, oso bitxiak, oso animali bereziak dira. Dira ugaztunen bigarren taldea bian estasunean, horrek esan nahi du oso anitzak direla eta beti pentsatzen dugula el murciélago ez, zaguzar bakarra dagoela edo zaguzar eredu bakarra dagoela, baina munduan 1300 espezie inguru daude eta oso anitzak dira, bai esparru guztietan. Eta horrek esan nahi du, oso ezberdinak direla, adibidez dira bakarrik lan egan egiteko kapazak diren ugaztun bakarrak direla, termorregulatzeko, gorputz temperatura kontrolatzeko almen oso ezberdinak dutela eta kapazak direla bai neguan, bai udan, urtean zehar, kasi urtero lotan gelditzeko energia horrezteko. Gizakiok bezala kume bakarra edo asko jota bi kume dituztela urtean eta horrek egiten diela oso kaltegarri eta ze gehiago. Eta hori COVIDekin lotuta izugarrizko almena dute edo birusekin harreman ezberdinak dute. Kapazak dira birusak gordetzeko gaixo jarri gabe eta horrek bihurtzen die reservorio, esaten den bezala. Eta jarraitu genuke bitxikeriak aipatzen, baina bai, begiratzen duzun esporruan, aurkitzen duzu zer komentatzeko.
Eta nolakoa da espeleologiaren egoera Nafarroan? Bueno, esparru guztietan bezala, zikloak bizi dira, nik esango nuke duela urte batzuk lehenago, igual espeleologo gehiago zeudela edo konpromezu handiagorekin, eta orain normal den bezala zikloaren beste momentu batean gaude. Inoiz baina federatu gehiago ditugu, baina igual gehiago espeleologia deportiboago, ez? Kirol bezala ikusita eta ezintzea bezala. Baina ziur nago hori itzuliko dela eta berriro buelta emango diogula. Badaude oraindik talde batzuk oso potente eta oso zorio lan egiten, adibidez Larra Mazizoan jarraitzen dugu eta urtero egiten dugu kanpaina de espeleologia zientifiko bat, non jarraitzen dugu ikertzen eta topografia egiten, eta taldeek ere bere haien eguneroko jardueretan ere jarraitzen dute espeleologia zientifiko egiten. Privilegiatuak gara, badugu Urbaza, badugu gero Belat inguruan, oso zona karstiko politak, gero badugu Larra, orduan oso lurralde polit batean gaude espeleologoak izateko. Eta amaitzeko, Maria, hizkuntzari dagokionez, zer esparru hartzen du euskarak zure bizitza pertsonalean? Iritzi nintzen euskarara lanerako beharrezkoa nuelako edo horrela tokatu zitzaidalako, ez? Lehiora joan nintzenean doktoregoa egiteko, erori nintzen euskaldunen talde batean eta izugarriko zitzaien nirekin gazteleraz aritzea. Eta beste alde batetik izan zen murgiltzeko egoera ezin hobea eta hori ikasi nuen, baina nik 20 edo 22 urte bete arte ez nuen hitz bat egiten euskaraz. Eta ja zarra edo helduan nintzenean ikasi nuen. Horrek izan nire seme-alabak bat ditut ereduan eskolarizatuak, baina gure herrian eta giroa ez da euskalduna. Esfortzu apropos egin behar duzu euskaraz aritzeko. Gero lanerako, bai, klaseak ingeleraz, gazteleraz eta euskaraz ematen ditut eta erabiltzen ditugu normaltasunez. Eta ulertzen dugulako ikasleek eskubidea dutela. Alde batetik euskara mantendu behar dela eta da gure hizkuntza eta ez dela bakarrik esparru pribatuan mantendu behar, baizik eta esan behar dela lanerako eta ikasteko hizkuntza eta gero ikasle euskaldunek eskubidea dutela euskaraz irakatitokoak eta izateko. Así que pribatuan neko nuken baino gutxiago, baina lanean bai, garrantzia handia dauka. Mila esker, Maria, gurekin egoteagatik eta euskaraz hitz egiteagatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.